Koki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Hiru beldur izan ditut azken asteotan. Lehena, Marrumatik poema liburu bat aurkezteko eskatu zidatenean. Eta claro, nola aurkeztu dezaket ni poema liburu bat, ez naiz jakitun poemetan eta ez naiz bereziki jantzia poesiaren artean. Baina tira. Beldurra gainditu eta aurrera. Iritsi zitzaidan, bigarren beldurra zehazki liburu hau irakurri nuenean. Azken finean ez dira nahiko gaiak bertan tratatzen direnak. Eta hemen egilearekin hitz egin behar izan nuen, eta onartuko dizuet asko lagundu ninduela zalantzetan, eta testu inguru bat ematen. Baina tira. Berriro ere beldurra gainditu eta aurrera. Eta hirugarren beldurraren konpainian etorri naizela onartu behar dizuet oraingoan. Aurkitzen bain naiz ez dakidala, nola trasladatu publikoari altxor txiki honen balioa. Ongi etorriak, Marruma kulturaren aurkezpen berri batetara. Marruma kulturala. Esan bat nuen, nire lehenengo poema publikoa, baina nahita puskatu dut ez titulo hori galtzeko. Oiane, ongi etorri, zemuz? Eskerrik asko. Oiane Jaka daukagu gaur gurean, poeta, auzotarra, eta poeta da, duda nuen muturra okertuko zuen, baina azkenean poemak idazten ditu eta publikatzen dizkiote. Beraz, finean, poeta zara. Bueno, ezagit, hasi berria. Hasi berria? Lehenengo liburua da, osea que... Musikari hasi berriak era musikaria dira, eta, zerbait publikatuta badaukazu. Itxaso amniotikoa aurkeztera zatoz, saiatuko naiz zonde egiten. Nire bai. Eta, ausartentzako lehenengo ohar bat adierazi nahi nuke, gure aurkezpenarekin hasi aurretik, irakurrela ausarta balin bazera, eta hausnartu nahi balin badezu irakurtzen zauden horrekin, gomendatuko dizuet podcast hau bertan ustea. Ez entzuten jarraitu, irakurri Oiane Jakaren Itxaso amniotikoa, iritsi zuen konklusioetara eta hausnartu, gozatu, eta ondoren entzun dezakezue podcast hau. Zeren agian ematen ditugu horrelako trailer edo esplikazio batzuk zapuztu dezaketenak aurkikuntza bidai hori. Beraz, horietako bat balin batzate, gero arte. Hale. Eta, liburuan sartu aurretik, nahi nuke zurekin hitz egin pixkat poemaren inguruan, poesiaren inguruan, nola sartu zinen zu honetan, noiztik idazten duzu? Beti da nik eukieten zaletasun bada. Bakitez dela batere ohikoa zientzietatik joan geranen artean, zenik biologia ikasketak egin ditun. Baina nera bezarotik gustatu zait poesia, eta idazteko zaletasun hortan ere ez dakit zergatik poesiara jo izan dut. Eta, bia gustatzen zitzaizkidan asko, bai zientziak eta bai letrak, eta asko kostatu zitzaidan erabakitzea DBH-en edo erabaki bar denean edo batxiergoan. Eta azkenan biologia aukeratu nun, baina beti jarraitu dut irakurtzen eta nire gauzatxoak idazten, baina beti oso modu soltean, ez? Eta ez oso modu kontinu batean, baizik eta boladaka, ez? Eta, gero euki ditut boladak buru belarri lanean aritu naizena, tesian eta oso gutxi idatzi detena, ez? Eta gero momentu batean animatu nintzen idazle eskolan parte hartzera, jakin nuenan poesia modulo bat zegoela, eta esan nuen, haize ondo, euskeraz poesia lantzeko leku bat, ze karo nik oso bakarrik egiten nuen zerbait zen, ez neukan lagun arterik poesia zalea zenik, ze badakit gizartean oso jende gutxi gehala zaletasun bitxi hori edo degunak. Eta orduan, gainera ez netorrenez letretatik, neukan inseguridade handia baita ere, ea ze balio zeukan egiten nuenak, ondoari nintzan, nola hobetu, eta zentzu hortan idazle eskolak eman zidan, leku bat, non landu hori beste lagun batzuekin,
gero irakasle bat ere asko motibatzen gintuena, tere irastortza, eta hortik aurrera gehiago hasi nintzen idazten. Noiz izan zen hori? Hori izan zen 2018an, uste dut. Bai. Justo pandemia aurretik. Ez? Bai, hori da, ja koizkortuta zengonean, bai. Justo ama izan aurretikan, hortxe. Jakin dudanagatik, bertan geratu zinen aurdun. Bai, kurso horretan, hori da. Kurso bakarra egin nuen idazle eskolan. Bira, bi aurra atea zaizkizu, 3 aur, ze liburuare bai aur bat dela esaten dute bai, idazi asko. Bai, askotan esaten diet tesia kontatzen badegu laugarrena dela. Ze hori ere azer ditzea. Bueno, bago galdera bat, Gustavo Adolfo Beckerrek galdetzen zuena, zer da poesia, eta galdetuko nizuke zer dan zuretzat poesia. Zezaia. Ikuste dela poetentzako galderari zaiena. Jo, kosta ide zaite, erantzun bat ematea. Ikuste gauza asko dela. Izan daiteke modu bat, barruko sentimenduak adierazteko, esan nahi dezun zerbait baino ezin dezuna esaten saiatzeko, eta seguraski ez dezu lortzen, baina bilaketa hori egiteko, eta bilaketa horretan hausnartzen dezu, eta ez dakit, nik asko idatzi dut liburu honetan minetik, ez, edo minari, eta nik uste laguntzen didala min hori zeharkatzen, edo aurrez aurre begiratzen, eta beste leku batean kokatzen. Eta horrek uste dut on egiten didala. Eta gero, kuriosoa da, baina minari buruz hitz egin arren disfrutatzen dut idazketa prozesu horretan. Hombre, artean gozatu dezakezu, naiz eta trasladatzen dezun gaia gogorra izan, eta bar. Idazten dituzu ere bai poema alaiak? Ez gehiegi. Bueno, esan dezakegu hemen sartu aurretik, itxaso amniotikoa nahiko, hori esan dezu, minetan oinarritutako liburu bat dela, badago baten bat ez dela hain mingarria edo, alaiagoa dena, baina, niretzako eta deskribatzeko aurkitu duan modurik errexena, niretzako zaplasteko bat izan da. Gauza ezberdinak deskurritu ditu alako. Gero ere bai ezagutu berri duan idazle hau esatet, hau, denatatik pasada. Gero esplikatu jazu baten batez, zure inguruko historietan basatu da dagoela, baina, ze iruditzen zaizu, lehenengo liburua bai dagoela 3 ataletan zatituta, 11 dau zentruan, 11 urte, 11 hilabete, 11 egun, zergaitik? Bai, horrela egituratu nuen hasieratik 3 ataletan, ze ikusten nahiko multzo argiak neuzkala, erdian dago, haurdun dagoen ama baten, poemak daude, erdikoan, 11 hilabete izenekoan, eta hortikan pixkat ama horrek biratzen du atzera eta aurrera. Orduan, atzera begiratzen, bere haurtzaroari begiratzen dio, eta hor dago lehenengo atala, 11 urte izenekoa, eta azkenekoan pixkaia ama bihurtzen denean, bihurtu, erditzen den momentutik aurrera, ondorengo garaian edo idatzitako poemak daude. Ez dakit erantzun dizudan. Ez, gero ere bai, zer du 11ak? 11, bai. Zuretzat. 11 asko gustatzen zenbaki bada. Ditulako bi adiera, ez? Bat 11 zenbakia, 10 bat. Niretzako 3 izenburuetan 11 horrek dauka esan nahi literala, 11 zenbaki horrek. Adibidez, lehenengoan 11 urte, ez? Kontatzen dut 11 urterekin bizi izan nuen esperientzia gogor bat, ez? Gero itzengo dugu igual hortaz. Eta orduan, 11 urte nituen ez, 11 urte ez, jarri nion, eta besteetan ere badauka zentua. Baina gero dauka bigarren adiera 11ak esan nahi dula asko baita ere euskeraz. Eta horren gustatzen zitzaidan jolastea horrekin, ze 11 urte, esateko ere urte asko pasadira geroztik adibidez, balio zidan izenbururako.
edo 11 egun esateko azken atalean egun asko, baita ere zentzua zeukan. Eta horren jolastu nahi izan nuen, hori, esan nahi bikoitz horrekin. Vale, 11 urteren kapitularen barruan badago lehenengo poema oraintxe bertan tratatuko duguna, baina ze iruditzen zaizu lehenengoa irakurtzen baldin badago? Oso ondo. Hamaika urteren ostean, itxatxi dut paretan argazkia. Nerabe izate hartzen umea, edo umotu gabeko nerabea, areazko gazteluari begira. Dena txirla eta harriko eskor. Handik 10, 20, 30 bat minutura, irentsi zintuen urak. Zu, behin ola izan nintzen umea, eta izatear nintzen nerabea. Dena apar eta bitx. Agian, haurdun egon nahi zuen, itsasoak. Eta dirudienez, poema hontan kontatzen den argazkia existitzen da. Bai. Eta bertan kontatzen dezun drama literala da. Bai, beti esaten dut, liburu hontan nere eta ingurukoen bizipenak edo agertzen direla, edo, bizipen horietatik abiatuta idatzi ditu dela poemok, eta orduan, liburuko ama, batzuetan oso gertu dago neregandik, beste batzuetan ez, baina jarri naiz ama horren larruan edo. Baina, poema hontan bai ama hori ni naiz eta argazki hori badaukat, eta, asko esaten dian argazki bada. Da nolabait inozentziaren azken irribarrea edo ume horretan, ez? Dramaren aurreko momentu hori nola geratzen den betirako argazki horretan. Eta betirako geratzen zaizun lehen orbaina. Hori da. Badira hitz batzuk. Ikusten ez dena, baina. Badira hitz batzuk, behin eta berriz, poema ezberdinetan plazaratzen dituzunak, ateratzen dituzunak, orbain da horietako bat, eta batzuetan da literala, beste batzuetan sentimenduetan eta sartuta aukazun orbain horietako bat, inoiz jungo ez zaizuna. Hau da, lehen punto de partida esaten dara, liburuaren hasiera. Zergaitik kokatu hor drama horretan? Ezakit oso ondo, baina betianik hasi nintzenean bilduma bate egitea pentsatzen. Poema mordoskaban euzkanean gai hauen inguruan eta pentsatu nuenean saiatuko naiz. Denak elkartzen eta nunbaitera lehiaketaren batera bidaltzeko asmoa neukan, ez? Eta oso argi eduki nuen poema hau lehenengoa izan behar zela, hasieratik. Ez dakit zergatik holaxe sentitzen nuen. Hau zala sarrera. Markatu zintuen momentu hori. Piskat potentea da, azteko, baina... Bai, betirako. Da zaplastekoetako bat. Baina lehenengoa eta gogorrena, Claro, abordatzen dezunean gai hau edo liburu hau, esate dezu, nola hasten geran. Bai, sentitzen dut pixka. Dramatiko xamarra geratu da. Gero bai, badira hitz ezberdinak, itsasoa, gai edo ideia ezberdinak jasotzen dituena, hitz berdina erabiltzen dezun arren, esan nahi ezberdinak dituena, eta bar, loreak ere bai, Mitxoletak, ere bai. Gogorre egiten zait abordatzea batez ere liburu hau jakin da gero zertan bukatuko dugun, amatasunan eta bar, nik gizon bezala ez dakidala nola kokatu, eta beti imaginatzen, beti jartzen naizela
ai, pobrecita. Ja, Hortan, errukian, ez? Hori da. Eta egia da, hasieran esan duana, zurekin hitz egin behar izan nuen, jakiteko hau nola bordatu, eta zurekin nola hitz egin, eta bar. Eta orain inkomodan nagoen postura hontan. Animo. Uste ni lasaiago nagoela zu. Eta gero 11 urte horiek, adibidez, zu aur izatetik ez dakit bapatean haurtzaro bukatzu zaizun, edo nola transizionatzen dezun momentu hori? Bueno, nik uste pixkat poema hontan esaten den bezala, 11 urterekin ez nera bezaroan hartzegon ume hori pixka bat geratzen da tragedia horrekin ez dakit pause batean, baina pixkat nera bezaroa galtzen, bueno, ez dakit galdu edo ez du seguraski bestela eukiko zuen antzeko garapen bat eukiko, ez? Bizik eta geratuko da hor izoztuta bezala pixkat. Eta ez dakit lehen erantzun dizudan, eta hau galdetu nahi zenidan, pixkat zergatikan igual lotu deten aitaren eriotza amatasunarekin. Ez dakit hori galdetu diazun agian lehen. Badakit, aktibatu egin zitzaizula edo zure amatasunaren, baina... Bai, bueno, pixka bat, igual batez ere esaten dugu amatasunari buruzko liburua dela, baina hasten da aitaren eriotzetik, ez? Eta igual zergatikan elkartu bigai hoiek. Nik uste, hori, ama izan nintzenean, poza hundiak ekarri izkita amatasunak, eta oso pozinago ama naizelako. Baina min berri batzuk ere ekarri zizkidan, fisiko eta emozionalak, eta nik uste min hoiek, min berri hoiek, nola baite, min zarrak ere pixka bat azaleratu zizkiatela. Eta horra gertu zala, haurtzaroko aitaren eriotza hori pixka bat zirikatzen. Eta orduan horrera begira jartzeko beharra sentitu nuen. Agian ama izan ez banintz ez nuena egingo, zakit. Eta orduan pixka bat lotu nahi nuen, ze seguraski dena dago relazionatua, ez? Eta ama hori dadan bezalakoa, haurtzaroan gertatu zailako hori, eta ez balitz hori, igual beste ez dakit, ez? Beste bide bat ingozun, dana dalakoa. Hala ere dia, sentimendu batzuen aktibazioa zeren, berez ez da, bueno, ez dakit oso litera nahi zen edo, baina ez da inbeste amatasuna, baizik eta ama izateko prozesu horretan bizitako esperientzia ezberdinak. Bai. Bai, zeren amatasunaren oso hasieran geratzen da. Zan nahi bete, erdituta egun hilabete gutxi barruko poemak daude, ez? Eta amatasuna, pentsa. Hasi besterik ez du egin ama honek. Claro, liburua da, momentu hortatik, aurra izan eta egun gutxi horiek ondoren arte. Bai. Hor dagoen prozesu guztian pasako gala batzutatik. Gomendatzen dizuet irakurtzea, ze beste batzuk ez ditugu irakurriko. Ze iruditzen bigarrenarekin pasatzen Ondo. bada. Gaur ere, marrazoz josita dago itsasoa. Itsaso lapurrari, behin eta berriz eman diot indultua. Itsaso basati, itsaso hiltzaileari. Itolarria dudanetan, zakatzak ekartzen dizkit. Arnasa kendu ordez, eman. Eta beti biguntzen dizkit, gogortutako erraiak. Zertan gorrotatu, bihotzik ez duena. Honek, ni uste poema honek ematen diola volumen gehiago lehenengoari.
lehenengoan kontatzen zenuen argazki bat edo momentu bat, baina poema honek ematen dizu urrengo urteetan edo zure bizitzan nola ikusten duzun itsasoa. Bi aldeak. Bai. Bi sentimenduak. Hori da. Eta baten batek irabazten du edo? Ez, beti daude hor maitasun gorroto hori, ez, poema honetan esaten dut, ez, nolabait saiatzen naiz gorrotatzen itsaso hori, baina ez lortzen, ez? Ze aldi berean asko ematen dit. Ze, bueno, ni Gorrosekoa naiz, itsasoa hortxe dakagu, txikitatikan ikusi dut iagunero, eta itsasoak ematen du asko. Ez bakarrik udaran ondartzara goazenean edo lagunekin, ez, emuruan gaudenean, bestela ere zure burua egurasteko niri asko gustatzen zait infinitoari begiratzea, bueno, zeru mugari, ez, zerbait ez dena bukatzen, hirian dena dela etxeak eta begiratzea zerbaiti bukatzen ez dena asko emate dizu, ez. Baina, gero dago txanponaren beste aldean, nire kasuan, ze jende gehiena itsasoaren alde horrekin geratzen da. Naizta deno dakigun, itsaso aldarkor jartzen denean, ze triskantzak iteitu norre paseo berrian bertan, ez? Baina, karo, ni daukat gero beste bizipena personala, aitaren eriotza hori itsasoarekin erlazionatuta dagoelako, eta orduan jartzen dut itsasoa batzutan pertsona bat balitz bezala, ez, lapurra doiltzailea deitzen diot, baina azken finean ez dauka bihotzik. Poema honetan esateten bezala, orduan ezin da gorrotatu. Gauza bat deskubritu dana zure poemetan, batzuetan jartze dituzu halako ideiak eta gero beste poema batean esplikatzen duzu, edo beste poema batean erabiltzen duzu aurrez esplikatu duzun hitz bat eta kontekstu zabalago bat ematen dio. Horrek egiten du irakurketa batzuk dauzkala poema. Ez bakarrik ni bezala irakurle txarrakeanak eta behin irakurri eta berri irakurri behar dezunean, baizik eta poemetan aurrera egin esatezula, aiba, eta berriro zoaz atzera, berreskuratzeko pasarte bat edo momentu bat, eta kasu honetan, usteet zura aukeraketan, bigarren poema honek ematen diola dimentsio handiagoa lehenengo poemari. Baina, bueno, aurrez daude, erdian daude beste 5 edo 6, orduan berriro gomendatzen dizkizuet irakurtzea, eta itsaso hiltzaileari, itsaso basatiari, eta gero beste batzuetan, gustatzen zaidan ere bai da, itsasoa presentzia daukala grostar guztientzako, naiz eta ez ikusi, ze adibidez nire aita Nafarroan lan egiten zuenean, esaten zuen beti itzuli behar zuela, eta bakarrik grosea iritsi eta usainak ematen diola Arnasa. Eta ni uste, bai, arnasa, justo. Badauzkazu hitz batzuk ere bai errepikatzen dituzunak poemetan. Eta pixkat bloke honi itxiera emateko aukeratu duzu beste 3. bat. Bai. 3 dira oso, ez dakit ondo enkajatzen dute, lehenengoa pasarte bat, aitaren eriotza, bigarrena itsasoarekin duzun erlazio gazi-gozo hori, eta bestea azaroaren bata. Hori da. Eta, bueno, irakurriko dugu, eta... Bai. Atzo, urriaren 31 zen. Bihar, azaroaren 2. Eta zer? Gaur bezalako egunetan, ez dut ohiturarik hilerrira joateko. Nire hildakoak ez dira han bizi. Jainko, mamu, espiritu, izaki mitologikoetan ez sinesteak, berez lekua dakar. Eta nik ez dakit nire hildakoak nola gurtu, nola agurtu.
Eta nola jolasten duzun parentesiekin, kasu honetan, gurtu, parentesi artean dago. Ez dakit, zer erakartzen zaitu parentesietatik? Biziatuta nago. Neuzkan askoz gehiago oraindik. Eta Xabier Mendigurenek eskerrik asko esan zidan gehiagin euskala eta kentzeko batzuk egia da errekurso gehiagi erabiltzen dezunan gastatu egiten dezula, ez? Eta iritsi izan puntoa ni dana ikusten nula parentesiekin. Osea, hori bilatzen ditun jolasak hitz guztietan parentesiekin. Hitz joko bezala. Hitz joko bezala, bai. Hori, esan nahi zentzua dauka, ez? Hildakoak gurtzea edo agurtzeak eta orduan esan beharrean biak, orain irakurtzeko biak esan ditut, zezin izuen parentesia irakurri orduan. Baina... Parentesi artean, hori da. Baina idatzita ikusteko gustatzen zaizkit jolasoiek. Bai, gero beste batzutan, beste poema batzutan jartzen dezu literalki parentesia idatziz eta bar. Baina noizean behin aurkitzen ditugula hitz batzuk, edo hitz zati batzuk parentesia artean. Bueno, supongo ez dela erlijiosoa. Ez. Ez dakite, pixkat argi datu da. Bai, pixkat poema honekin komentatzen dudana da nolait aurreko belaunaldietan mundu guztia zan erlijiosoa eta bazegoen tradizio bat, ez? Norbait hiltzen zenean, hilobiratze bat, hileta bat, eta, bazekiten zer egin, ez? Eta orain erlijiosoak ez garenok pixkat lehenengotako generazioa geran ez badegu, ez, elizatikan egin nahi agur hori, iruditzen zait pixkat umezurtz gaudela agur horiterako orduan. Ze egia da, hileta zibilak eta egiten hasi direla tanotoriotan eta ez, baina niri nahiko hotzak egiten zaizkit, eta nahi nuke aurkitu formula bat. Originaltasun bat. Ezakit, zerbait goxoagoa edo, eta ezakit nola lortu, baina, hausnarketa txiki hori utzi nahi nun, eta berdin ezakit urte hurrenetan, ez, azkenan kristauak direnek daukate azaroaren bata, ez, markatua, eta auki dute tradizio hori loreak eramateko kanposantura edo, eta hori, erlijiosoak ez garanak ez daukagu, eta orduan urte horrena pasatzen dira, eta uste dut doluetarako eta garrantzitsuak direla, eta leku bat igual eman bartzaiela, baina hori sentitzen naizela pixkatu umezurtz, erlijioetik kanpo ez dakidala oso ondo nola egin agurroiek. Eta hori, orain asko jotzen dugu erraustera, ez, eta, batzuk, orduan kanpo esaten dut, ez, nire hildakoak daude kanpo santuan, ez, orduan, hori, zailtasun hori edo, naiz eta ni neuk erlijioetik kanpo bizitzean eretzako askapen moduan bizideten, badaukala kasu honetan, hori, umezurtze sentipen bat edo sortzen didala agurroiek nola egin, ez, pentsatzerakoan. Hala ere azaroaren bata denak daukagu markatua kalendarioan, dena daukagu jai behartu bat. Bai, hori da. Eta, ez dakit, familian edo ez dezue, ez dakit festa ez dara, baina halako omenaldi bat edo azkenean errautsak, bai. Bai, errautsak bota genitun leku jakin batean, baino gero, ez dugu euki ohitura, ez dakit urtean behin edo, ez, igual hiltzan egunan edo ara joateko. Eta nik orain pixkat igual faltan bota dut hori ez egin izana. Duela urte gutxi batzuk egia da joan ginela behin hola familia guztia, baina esken ikuste aldi bakarra izan zela, eta pentsa zenbat urte pasa diren. Eta igual, polita orain ez, orain nire adinetik ez, hausnartzen dut esan ez igual, polita izango zen, egin izan bagenu urtero, edo noizean behin ez, arajun eta deno batera, eta... Garaitzaude. Igual hasiko da orain, tradizioa jartzen. Ez, egia esan liburu hau idaztean joan naiz behin baino gehiagotan. Urte askotan naiz jun eta azken boladan joan naiz askoz gehiagotan. Orain atea da la familia, eta familiak nola jaso du hau? Osea, ez zu idaztearena, supongo ez dutela gaizkitzat hartzen, baina nahin gai
intimoa, serioa, dramatikoa? Galdetu berai. Ezakit, idazten nuela beti jakin dute, beti, etxean egin duten zerbait izan da, lehiaketatxoren bat, eta hola. Baina bai, hain modu gordinean edo, liburu hau idaztea, espero dut ez hitzaiela gaizki irudituko, ez didate alakorik esan behintzat. Eta, ezakit. Bakoitzak bere drama dauzka barrutik, eta batzuk atera behar dituzte edo... Ja, eta besteik nahiago dute gordez. Bai, edo utzi nire zea horiek. Bueno, itxegin ez balin badezue, nahi sartuko zuen familia. Gero nahi badezu, galdetu, berai. Esan bezala, 11 urteren blokea izteko erabaki dezun poema izan da hau. Agian izan da sentimenduen blokea. Bloke guztia dauzkate sentimendua, baina da lastratzen zaituztena, edo motxila oso handi bat, edo oso pisutsu bat. Bai, gero besteak oso gordina dira, baina agian gehiago fisikoak. Eta hortan sartuko gara. Vale. 11 hilabete. Enaren pare iritsi naiz. Egan. Itzuli purdika. Jolasti. Zuri beltzean ikusi zaitut. Zeu. Enara saldo bat sabel barruan egan. Zuri beltzetik bataren zurira igaro da errealitatea. Poza, barregarri bihurtuz. Metamorfosia. Gelatik, eltxo bihurturik atera naiz. Eltxo nardagarri, beltz iluna. Eta hau izan da poemetako bat, ni pertsonalki puntu batzuk oso argi izan dituenak, adibidez, aur bat izan dugunak eta alako zeru beltz hori ezagutzen dugu, radiografia dena. Ekografia, barkatu. Perdina. Eta ala ere, gelditzen zehala ez nago oso seguru zer kontatu duen, baina ez dugu kontatuko zeren urrengo poemak erantzuten du galdera horri. Zure kasuan gauza batzutan zera oso bisuala, reparatzen diozu irudiari gauza bat ikusten egongo bazina bezala. Bai, batzutan eszena modukoak. Hori da. Eta oso argiak, agian ni bisualagoa naizelako, eta oso argi ikusten dituanak, eta gero beste batzuk sartzen zeanean metamorfosia eta gelatik eltxo bihurturik atera naiz, agian da nire limitazioen gatik, baina ez duen harrapatzen, eta gero zeza plastikoa. Behin eta berriro erabiliko etitz hori, zeren, bozakit, jendeak galdetu izu batzutan zeren inguruan idatzi dezun, edo harrapatu duen, edo ez, edo... Gertuko egola konfiantzan igual galdetzen dizute poema hontan hau esan izenun, edo, ez? Eta, batzuk esate dute poemak ez diala esplikatu behar. Esan nahi zana esan zala. Baina, poema hontan azkenean nahi nun metamorfosiarekin kontraste hori adierazi, ez? Nola batzutan pospozi goazen medikoaren konsultara, adibidez ez, ekografia bat egitera, zure umetxoa ikustera, eta igual berritxar bat jasotzen dezu, eta zaplasteko hori, esan dezuna, eta ateratzen zea lur jota, ez? Orduan, sartu zea enara bat bezala egan, eta atea zea xomorroa bezala. Eta, metamorfosi hori. Konturatu naiz, aurkezpen hau egiteko irakurtzen egon nintzela espresuki
zuk aukeratutako poemak, eta justu esplikatzen duena ez dezula irakurriko. Bai, urrengoa Beraz, kontatu beharko etxe-hutxarena, genuke. Hori da, etxe-hutxarena, gainean horre bai oso bisuala da, non, bueno, adierazten dezun uste nuen norbait zegoela hor barruan, eta ez. Hori da. Eta orduan, desiatu gabeko aborto hori, eta bar. Bai. Jaioko ezen aur bat. Eta nora doaz. Nora doaz jaio ziren aurrak, ez? Hori esaten dut poeman. Horrekin bukatzen dezu, eta nola unkitzen duen irudikatzen dezulako hori, ez dakit zeru bat, baina bai leku bat. Inoiz egongo ez diren aurrena, eta barrenak bai, mugitzen dituzu. Mugitzen du, bai. Bueno, azkenean uste baino ohikoagoa den gertakari bada, ze ezakit laua haurdunalditatik edo bat ustet abortoan, bueno, ezakit igual proportzio ez ondo esan, baina olako zerbait dela uste dut, aborto espontaneo bat izaten da. Eta ze gutxi hitz egiten dugun horretaz, ez? Orduan, bueno, nik uste hon egiten digula gauza betaz hitz egiteak, eta nora doa zen, ez dakigu, baina bira, justo duela gutxi egon nintzen beste errezitaldi bat entzuten, ikusle bezala, eta zegoen Yolanda Castaño poeta galiziarra, eta bera kontatuzun nik hau eznekin, Japonian omen dagoela jainko bat edo, jaio ez diren aurroien zaintzailea edo dena. Esan dezula, nora doaz, bira, Japonian doaz, jainko horrekin, jaio ez diren, haurdunaldian zehar galdutakoak, eta jaio eta gutxira hildakoak ere bai, zaintze omen ditu jainko horrek. Eta neska honek esan zuen, oso dituztean oso interesgarria, poeta honek, berak autu pertsonal bezala erabaki zuela, ez zuela ama izan nahi, baina hala ere, pentsatu zuela eukiko ez zuen alaba horretan, eta poema bat idatzi zion, oso hunkigarria. Ni behintzat, igual, gai hauetan abielako asko ikutu nindun. Eta berak imaginatzen zuen poema hartan, agian Japoniako jainko hori bere umea ere zaintzen egongo zela. Naiz eta berak erabakizun ez zula eukin nahi, Baina hala ere idatzi zion poema eta visualizatu zuen jaio ez diren aurroiekin eta jainko horrekin. Zaplastiko gehiago? Bai. Gero, ezakit gauzak aldatzen ari diren, baina ni uste dut behin ama edo aita zerala, batez ere ama zeranean, ni jasotzen ditut aborto notizia horiek gehiago, eta ni uste dut dela, ama zeranean berri hori ematen diot, haurdun nago, 2 hilabetez edo 3 hilabetez ematen dietela lehenengo zure lagun ama direnei, eta ez direnei. Eta galtzen dezunean, ere bai, lehenengo esaten diezu ama diren hoiei, eta ni uste bigarren ez edo iristen zaizkiala neri gehiago. Egia da, orain dela urte batzuk ez nuela jasotzen horrelako informaziorik, ez zela esaten ez da ere publikoki, eta ez dakit den horregatik edo gizartea pixkat aldatzen guazelako. Pixkanaka nik uste baietz, baina oso pixkanaka, ez? Oso pixkanaka. Oso poliki. Balautik bat. Ez dakit seguro, Googleen behiratu, hola esan dut, baina... Bueno, Googleek bai egiak esatea. Ez dute... Bueno, bai, baina... Zitarik ez daukat, oseak, ez dakit da nola, edo dan bosteti bat, baina, bueno, asko. Kontatzen zirenak, baina askoz gehiago direla. Hori da. Urrengo aldiz, pixkat buelta bat ematen dio. Jolas bat da. Poema... Utziko dugu entzuten eta aber jendea iristen da konklusiotara. Ez da zaila. Ez. Lau hanka ditut. Eta ez nabil katuka. Baditut lau begi. Eta lau birika. Igerian, azkarrago egin ezarren. Lau beso dauzkat. Eta ez naiz jainkosa hindua.
arreta hemen sexu organoak izan arren? Ez. Ez naiz hermafrodita. 2 bihotz ditut. Eta naiz munstroa. Matrioska bat bestearen barruan. Horixe bakarrik. Eta mundu hontan amak dira bakarrak 2 bihotz dauzkatenak. Hori da. Joku berdina egin diet aurdun geratzen dien emakume guztiei, batzuk ez ekitenak eta esate zutena. Hala, ze polita. Ziren kontura dutu. Bi bihotz eta gainean aurretan iaia lehenengo gauza sortzen bihotz txiki bat da. Audio gaizki jarri da gaina. Ja, pentsatu dut, baina berdin du. Denak dira politak. Bueno, zer egiten dizu zuri jolastea poemetan, poesiarekin? Ba, divertitu iten naizela. Azkenean poema horren isla da, ez? Asmakizun bada, oso horrixa asmatzeko. Eta, ba, hori, jolas baten moduan egina, eta ni ba ondo pasatu dut. Jolas hori egiten. Orduan lehen ere ipatu dut, baina bueno, pixkat esan nahi nuen hori ba, naiz eta neko liburu gordina den nik ondo pasatu dela idazterakoan. Hombre, eta alaia ere bada. Poema hau? Bai. Bueno, bat aurkitu dugu bintzat. Bat aurkitu. Bat. Bueno, bat baina gehiago badira. Azkenekoa ere nahiko argitsua da, gutxi gora bera. Gutxi gora bera. Bueno, batzuetan alako poema bat sortzen dezunean, uzten dezunean liburuaren erdian ematen du arrasgune bat pixkat esateko. Bai. Eskerrak. Bai, eta gaur aukeratu pixkat horregatik, esan, bueno, baten bat ezain gordina edo, ez? Arnas hartzeko lasai. Eta, bira, igual ez eta aukeratu aurrolakorik, baino badaude tartekatuta ere prosa estiloan idatzitako batzuk diala, ez? Diala poema moztuak bezala, baizik dana segido. Eta horiek ere pixkat arnas hori eman nahian edo sartuta daude, noizean behin nola. Bai, kuriosoa da, nola noizbeinka daukaten poema estiloa, gero batzutan jolasten duzu ez bakarrik esanaiarekin edo poesiaren jolas horrekin edo poemen jolas horrekin baizik eta ere bai kolokatuta daude hitzak pixkat irregularrago edo, bueno, bai, eskaieran eta horrelako gauzak egiten eta beste batzuetan prosa estiloan. Nola erabakitzen da hori? Ba, lehenengo pixkat intuizioz, ba, nola ateratzen zaizun, eta batzuk argi ez, hasieratik modu batera edo bestera. Beste batzuk egin izan ditut 2 modutara, ezin erabaki zer zijoakion hobeto. Eta, bueno, ba, holakotan zuzabiltzanean buklean eta ezeala aklaratzen, hoberena da, espertoi galdetzea. Ba hori, ba, tere irastortzan ere irakasle izan dakoari, ba, berak lagundu zidan bilduma berrikusten bidali aurretikan argitaletxera. Edo gero, Xabier Mendigurenek, elkarreko editoreak ere, ba, horietakoren batekin nik uste berak gomendatu ziala igual neukan moztuta eta ez alderantziz, uste dute segido neukan bat, hau igual hobeto moztuta eta ba hori, azkenean zuzaudenean ja, ez, falta zaizula perspektiba hori, ba, oso barruan zaudelako kanpokoen eta gainera asko dakiten hoien iritzia, ba, niretzako asko balio du. Bai, itxuraldetik ere bai gauza ezberdinak ikusi ditzazun, ez? Ez da bakarrik zer irakurtzen dezun, baizik eta horria pasa eta itxuraldetik ezberdina da. Bai, ematen dio, bueno, aberastasuna edo ez dakit, ez, mota ezberdineko. Gero ere bai, ze aukeraketa dago liburu hau duen itxuran eta bartze ematen du oso organikoa edo oso ez dala plastifikatua, ez da txuria da, garbia da, eta hori organiko zea bat dauka. Hori nola erabakitzen da? Bueno, hori elkar poesia bilduma guztia antzekoa da, denak dira testura ontakoak, eta gehienak txuriak edo argiak. Gehienak. Eta gero denek daukate hori ba iruditxo bat, baina
detaile bat, ez? Protagonismo gehiagi hartzen duna, txikia, simplea, eta bueno, hori da bildumaren esentzian ikuste, eta hori horrela erabaki zutenei galdetu beharko genieke zergatik, baina niri personalki gustatzen zait. Eta askotan itzultzen zera gainea, liburu hau irakurtzen zadenean, askotan itzultzen zera portada behiratzea. Pasarte jakin bat arte, iristen zeran arte, esate dezulako hau, iruditzen zait zertaz hitz egingo duen, baina oraindik ez naiz iritsi. Ikusten da alako, ez da gertzen, ez? Gaurko aukeraketan ez. Zeo zer agertuko da, baina ez dakit oso literala. Bai, justu hurrengoa da. Justu hurrengoa. Hortziko dugu, bakarrik esango, Maitanea Zurmendi artistak egin zuela irudi hau, eta, eskerrak emendikan, nik uste oso polita dela, eta itxaso hori, kolore hori niri ikaragarri gustatzen zait. Eta oso originala da, ze ikusten den hor baina, ez da ikusten gorputza, baina eskuak dauzkan formarengatik ulertzen da, zer den, eta nola iritsiko geran. Hori da. Hurrengo atala 11 egun dira. Hori da, azkeneko atala bai. Zerri egiten dio referentzia? Hasten da erditze baten kontakizunetik, hau da aurreko kapituloan aurdun zegoen liburuko ama, ez? Eta hemen ja erditzen da, eta erditzen da modu oso komplikatu batean, eta orduan horren ondorioak agertzen dira ondorengo poemetan. Vale, aurrera. Irakurriko dugu. Ezintudan jaiotzen ikusi. Anestesistak, ginekologoak, emaginek, urologoak, eta auskalo nork gehiago, bai. Baina ez nik. Han omen nengoen. Baina ez. Ez nengoen han. Une horretan galdu genuena, ezakidan zerbaitek edo norbaitek lapurtu ziguna, ez ezerk, ez inork, ezingo digu sekula itzuli. Ez zuri, ez niri. Azken finean zesarea bat. Hori da. Amalo. Ez da literalki esaten, baina bai, amalo. Amalo eta beharra zenuen erditzearena, presente egotearena, markatu dizula, ez presente egote horrek. Bai. Ze arraro egiten zaitan niri gutxienez gizon bezala, sentimendu hori ez ezagutzeak, ikustea nire kasuan emaztea sufritzen, ezan erditze komplikatu bat izan, baina, errezta ere xamurra, baina behar hori, kasu hontan sufrimendu falta hori. Ez dakit nola, ez dakit aurkeztu edo, nola presentatu gaia. Eske gizon aldetik ni ez dakit jartzen. Ja, kostatzen zaizu leku hortan jartzea. Hori da. Poema hontan azkenean dago ama baten mina, ez? Nik esaten dut liburua batez ere nik uste liburua zeharkatzen duen gai nagusia galera dela. Eta atal bakoitzean galera desberdin badago, ez? Edo galera txiki asko daude eta 3 galera nagusi. Lehenengo kapituloan aitaren eriotza, bigarrenean aborto hori lehen hitzein daguna. Eta hemen izango litzake, ama horrek nahizun bezala joan ez dan erditze baten
galera, edo, ez? Hortze galera daukaten ama horrek eta ume horrek. Ze ama horrek esateu ze pena, ez? Nere umea horrela jaio izana mundura. Hola astea bizitza. Amalo eta indarrezatera eta presarekin eta ama horrentzako azkena joan bar dela lokartze lotara urgentziaz jakin gabe ze pasako den, bere umea ondo atako dan, ez danatako, ez du ikusiko, ez berak, ez bere bikoteak, eta gero hortik esnatu eta bertze panorama dagoen horrere, zen erditze honek eta, bueno, poema hontan ama hori ere berriro ni naiz, eren ni bizi izanun bigarrenarekin oso erditze komplikatua, eta ez dela bakarrik erditzea, baizik eta ondorio guztiak. Ez dela hor geratzen, gero daude komplikazio gehiago, eskatzen, bueno, kaso hontan berriro kirofanora joatea eragin zutenak, zea pila bat, eta ama hori ez, egon beharrean, bere umea jaio berri, bizitza berri bat lertzen bere aurrean, eta bera sentitzen dela, beste poematean esatzen den bezala, gorputz bainoago gorpu sentitzen da. Sentitzen da eriotzatik gertuago, ez? Eta kontraste hori. Bizitza hemen sortu berri eta ama dago oso ahul, inoiz baino ahulago, ez? Eta gaina aman bar dio bularra ume horri egon bar da baraurik ze kirofanora jun bar du, ozakize probain bar diote eta esnea sortu bar du umearentzat, ze pena, ez? Horrela hasi beharra eta hori galera hori litzateke hemengo gai potoloa. Gainean gauza batzuk kontatu dituzu eta gauz bakoitz hoiedi ere bai poema bat dedikatu diezu. Bai, agertzen dira, bai. Edoskitzarena, bai. Maskuria ere hortik handa bilbueltaka. Bai, hori utziko dugu irakurtzen duena. Hori da. Ez dakit kasu hontan poema hauek beranduago idatzi zenituen edo pixkat momentu horietan edo egun batzuk beranduago? Geroxeago esango nuke. Ze horne honain lur jota, enego lazertako, pixkat bizirauten. Geroxeago, ez ere ez dakitzen denborara, baina esango nuke, lehenengo urtean zehar, lehenengo 6 hilabetetan edo. Eta sufrimendu horiei idazteak egiten dizu pixkat gainetik entzea sufrimendu hori edo ber sufritzea. Osea, ni kanpotik ikusita esatet. Ja, iritzu zaizu ber sufritzea izan bar dela ez. Ez dakit, zure... Nertza gehiago dauka askatzaietik. Osea, bai behartzen hauela berriro minari begira jartzea, eta hori mingarria dalde batetik, nio bestetikan ez ikusiaren eginda ere mina enkistatu iten da, ez? Eta orduan, hau da niri funtzionatzen dian modu bat, ez dut esango magikoa denik. Baina, hori, afrontatzeko pixka bat, igual da nire modua ez, berriro jartzeko horri begira eta esateko, hau hartatu da, idaztean nago hausnartzen, ari naiz hausnartzen bueltak ematen horri, eta horri esker uste dut laguntzen diala hori, minori kokatzen eta aurrera egiten. Hausarte izan behar da, eriketa hori egiteko. Pentsatzen, supongo, bai. Ez, zorionak. Hala ere lehenengoa mutikoa izan zen. Bai. Eta, dena ondo junta, beste ardunaldi bat izan zenuen, eta hor komplikazio gehiago eta baina badira momentu ilusionagarriagoak eta hurrengo poeman sartuko gara hortarko. Bai, bale. Denok ditugu txoko kutxunak. Gureak bakarrik uste ditugunak, naiz denonak izan, edo inorenak ez. Nireetan beti dago ura.
Gehienetan, itsasoa. Itsasorik gabekoetan, ibaia. Ibairik gabekoetan, kanala. Behin letra larriz traizionatu ninduen arren, beti bilatzen dutura, han eta hemen. Txoko honek ere badu itsasoa. Eta amonaren eskuak diruditen zuhaitzokerrak. Baita harrizko dorre bat ere. Barrutik utxik dagoena. Batzuetan, barrura sartzen naiz. Eta dorrea haurdun dagoela begitantzen zait. Ni umekia naizela. Handik erraztasun harrigarriz irteten naizenean, lehengo orbainek bere horretan jarraitzen dute. Pixkat amaiera gazi gozoa, baina, bueno, paisaia bai dela... Dozi joan, ez? Baina bai dela paisaia, bueno, polit bat, erlajante bat, eta hau da puntuetako bat, jakin gabe zertaz ari zaren ez dakiguna zehazki, edo ezin deguna asmatu zeleku den, besteak beste, zein da? Ez eso asmatu? Ni ez. Prosekoa izan da? Bai, osea, behin badakit zein den, baina irakurri nuenean ez. Onartu behar dut, bueno, Ulia. Bai, Uliako dorrea, bai. Nola, hemen gaudenez Groseko eta Donostiko jendea, seguro denek ezagutzen dezutela, handagoen dorre hori, belepo garaiko, ez, jatetxe edo kafetegia zana, eta niri pila gustatzen zaitxoko hori, eta gaina asko juten nintzen bi haurdunaldietan eta gero ume txikiakin zapian jarrita eta ara ibiltzera. Gaina pandemia ere tokatu zen, eta ezin ginen, etxetik ezakizen kilometro bat, onola zan hori, eta horren juten ginen Uliara, eta hoi zan... Hortik anetia pasatzen. Claro. Eta dorre horren ondoan txikiakin jolasten eta asko naiz. Orduan simbolikoa badan ertzako edo, bueno, leku bat eman nahi nion liburuan, dorre horri. Eta horian, han etorri zitan irudi hori ez, barrura sartu zaitezke eta utxi dago, eta esaten nun, ematen dut matrioska txiki bat, eta dorrea matrioska handi bat ez, edo haurdun dagoela eta nina izela umea, eta gero atatzeatetik jaiotze zehala bezala ez. Matrioska ere bai. Matrioska ere asko erabiliz, bai. Ez da, ala ere, leku bat oso ezaguna. Ja, igual ez super ezaguna, Grosen eta berrola jarraitzen duen, ze bestela, baina, bueno, nik uste, Ulian ibiltzen dian entzako, bai. Hau da zure leku magikoetako bat? Bai. Txoko kutxun bat, bai. Eta, izan daiteke ere bai, atzera eramaten zaituna lehenengo argazki horretara? Badu itsasoa, beraz, bai. Itsasoa, matrioska, orbainak. Bai, buelta gamora guztian, ez? Gauza hoiekin. Parentesia. Parentesia. Ez dakit bukatu aurretik, edo azken poemara pase aurretik, bai hitz egiten dezula, eta hau, bueno, onartu behar dut lehenago egin behar nuena, hitz egiten dezula, hitz egiten diozula zuzenean aitari zu bezala, baina gero ere bai aurrari, izango denari. Bai. Eta ia denak zugan zentratuta dela, poemak zutik bai, nitik idatzita idatziak. Bai. Zerk jartzen zaitu, nola erabakitzen duzu, nola idatzi, nori idatzi momentu batean? Intuizioz, ateratzen zaizkidan moduan bulkadat horretatik nolatatzen dian, horrela baino. Ia beti atatzen zaizkit lehenengo pertsonan, ez, nitikan idatzitan, naiz eta ama hori
batzuetan ni literala izan naiteken, beste batzuetan beste ama baten larruan jarrita, baina poeman nitikan idazten dut. Ia beti, ustet liburuan, beti. Eta gero zu hori bai ez da beti berdina liburuan, batzutan zu daita, bestetan da ume bat, bestetan igual beste umea. Epogangatik azkenean segun ze tartetan zauden, deskubritu dezakezu nori idazten ari zaren. Zu ariketa egiten duzu idaztearena, osea esertzen zera idaztea, edo iristen zaizunean esatezu, esaldi hondatik aurrera? Gehiago bigarrena. Osea, gehiago eta poema gehienak etorri zaizkit eta iseri naiz idaztera. Gutxiagotan esertzen naiz idaztera bertzerbait atatzen zaidan. Gehiago da hori, ideia ate dota idatzi gero igual bai, esertzen naiz ideia horri gorputza matera. Baina lehenengo flash hori edo ideia hori edo normalean datorkit eseri aurretik. Ez naiz oso disiplinatu horretan baude ez, beste batzuk esertzen dirala egunero idaztera eta abertzatatzen dan, eta niri hori zaila egiten zait, saiatu izan naiz boladaka, baina gehiago naiz kaotikoa. Eta hemen daude pixkat gaian inguruan, pentsatu nahi dut beste gaien inguruan ere idazten dezula. Bai, edo zerri buruz idatzi. Orduan hemen izan dut bakarrik bilduma hau egiteko. Bilduma hontan daude bilduma izara mateko. Gai honi buruz idatzitako poema guztiak? Ez. Gehiago zeuden. Askoz gehiago? Bueno, zenba da asko, ez dakit. Ideia atiteko, Karmele Igartua sorkuntza bekara bidalinunean lehenengo bersioa edo, 50 bat poema ziren. Eta gero, beka hori eman ziatenean, epaimaikoek eta animatu ninduten argitaratzen saiatzera, eta horren pentsatu nuen, 50 iruditzen zitzaidan pixkat gutxitxo zala liburu baterako. Eta, esan nun, gehiago osatzen deten edo bilduma. Eta beste urte betez, pixkanaka hola, haitu nintzen ateratzen zitzaizkidan berriak gehitzen, eta ia bikoiztu nituen, ia egun edo idatzi nituen euskan denera. Ez zenituen berreskuratu hor aparte utzi zenituenak, baizik eta beste batzuk sortu. Bai. Eta gero Xabierrekin edizio prozesuan, egun horietatik, 70 pikorekin edo geratu ginen. Eta batzuk, ez zitzaizkigunak igualain, besten mailakoak edo iruditzen, atera genitun. Solapatzen dira gaiak, agian baten-batean... Bai, hori batzuk igual errepikak horreiak eta zirelako, zebaidanak ziren gutxi gora bera gai berdinen inguruan. Eta sorkuntza bekari eskerratea ezu liburua edo bazenuen horrelako ideia bat, horrelako zerbait egin nahi nuke eta hori izan zen impulsua? Bai, impulsoa totala izan zen, bai. Sorkuntza bekau idazle eskolak antolatzen du. Eta orduan nik ezagutzen nuen, idazle eskolan aritu nintzelako. Eta urtero aldatzen dute generoz. Batzutan sorkuntza beka matezaio antzerkiari, igual urrengo urtean ipuin idazketari. Eta nik hauek hori batez ere niretzako edo barne bulkatik idatzen ditun gehienak, baina kontuatu nintzen euskala, desente zirela eta bazutela lotura bat, eta orduan hasi nintzala pentsatzen, igual saiatu naiteke bildumatxo bat osatzen, eta lehiaketatxoren batera bidali, eta justu batea zen Karmele Igartuaren deialdia, eta poesia generoa, eta esan onera, bialikoet. Eta hori eman ziatenean, epaimaikoak esatea animatzea saiatu argitaratzen, ze irutze zaigu, igual eukidezakela aukera, horrek eman zian konfiantza edo aurrera iteko. Ze lehen ere ipatu edo ni azkenean ez nator letretatik eta badaukate inseguridade hori literaturarekin, ez? Eskerrak. Izango ez bazenu. Gero beste gauza bat, liburuan zehar agertzen dira horrelako omenaldiak beste idazle batzuei. Bai, aipuak. Nortzu dira, zergaitik? Bai, denak dira euskal idazleak,
beste poesia liburu batzuetan irakurri ditudan aipuak gustatu zaizkidanak edo eman diatenak hausnarrerako aitzakia. Gustatu zait jartzea, batez ere hortik abiatuta idatzi badet. Ez adibidez, gogoratzen ari naiz, Mariluz Estebanen aipu badago bere liburu baten izenburua dana amaren heriotzak libreago egin ninduen. Eta poema daukat, zuzenean horri erantzuten dio dana, orduan hor beharzun, ez? Da elkarrizketa bat bezala, edo erantzun bat, nere erantzuna izenburu horri. Edo lehen irakurrieten poema batean ez eta aipua irakurri, baina irakurri dudana, Zesareari buruz irakurri dugun horretan, dago Leire Bilbaoren aipua hasieran, eta ez irakurri baino da. Mundua aldatzeko, jaiotzeko mundua aldatu behar da. Jaiatzeko modua aldatu behar da, hori da. Eta hori iruditu zitzaidan oso ondo zijoakiola aipu hori ere adibez poema horri. Zakit bera doze hongo dan, baina... Orduan ez da beti erantzuna, baizik eta batzuetan gaiarekin erlazionatuta jarri ondorengo lanketa bada. Bai, batzuetan da hori aipu horretatik nik poema bat idatzi dut, horri erantzunez edo nere modura, eta besteren batean, Leirenan uste tola izan zala, igual nik poema neukan idatzita eta gero irakurtzen berea, ez, esan, ze ona eta ze ondo doan nik hemen hitz egin dudanarekin, ez? Eta orduan jarriko dut. Bueno, amaitzeko txapela buruan. Hori da. Liburuko azkena. Liburuko azkena dena, omenaldi ezberdinak. Hortan, pixkat biak agertzen dira, bizuak. Bai. Eta horrekin amaituko dugu. Uste, horrekin amaituko dugula, beraz, amaiera emango dugu, aurkezpen honena, sentitzen dut, oso nervioso neon. Baina, amaitu aurretik, bai, Xabier Zeberi hori eskerrak eman bardizkiogula, utzi digu gaurko musika guztia erabiltzen, Pause diskoko gomendagarria dena, bilatzeko eskatuko dizu dena, entzun, Spotify dago, eta Bandcampen dago, eta bar. Eta besterik gabe, gu Marruma Kulturaletan, podcast guztiak eta gure sare sozial guztiak bilatu irubebikoitz marrumakulturalak.eusen eta bertan dauzkazue behar dezuen guztia. Eskerrik asko, Jane. Zuri. Eskerrik asko lagundu diazun guztiagatik. Zorratik, zuri gonbidatzeagatik. Eta tira, azkeneko poemarekin jungo bera, txapela buruan, eta abestia bilatukoet. Vale. Txapela buruan, ezkur baten pare. Hiruron artean landatu dugu aritzondoa. Zure enborra etzan zen lurretan. Murrugazian preso. Urtero etorriko gara uztaiak zenbatzera. Orainean, etorkizuna, iraganari so. Bana ezinak hirurak. Gu bezalaxe. Korrika jetxi dugu malda. Enbor eta ezpal. Haizearen bultzadaz. Bagara matza. Denborak bezala. Atzera. 11 itsasotara.